Datorren astebukaeran ez dago errukbi jardunaldirik, Espainiako selekzioak lagunartekoa jokatuko duelako Uruguairen kontra, baina bi aste barru beste Euskal Derbia jokatuko da. Hanpo Ordizia, Bizkaia, Gernika. Hain justu Ordizia porrotarekin itzuli zen atzo Valladolidetik, 25 eta 18. Goierriko taldeak irabazteko aukerak izan zituen, baina etxekoek ondo utzi zioten markagailuko aldeari. Pepe Rojo zelai zaila da Hanpo Ordiziarentzat eta ohorezkoa mailan jokatutako azken 7 partidetan ez du garaipenik lortu Akzio Arainaren taldeak. Eta hori gutxi ez, iaz porrotik mingarriena ere jaso zuen Ordiziak Valladoliden, liga irabazteko bat ere aukerarik gabe gelditu baitzen. Atzoko garaipenari esker, Valladolidek bigarren tokia kendu dio Ordiziari sailkapen nagusian eta Goierrikoak orain 3. dira puntu bat gutxiagorekin. Atzokoa ligako bigarren porrota izan zen Hanpo Ordiziarentzat. Atzoko porrotalde batera utzita, Hanpo Ordizia fin dabil aurtengo liga txapelketan, hori ezin daiteke ukatu. Eta ondoari dira, neurria handi batean, atzerritarrek egindako lanak asko laguntzen duelako, baina ez pentsa, zeresana ematen duen bertoko errukbi jokalaririk ez dagoenik. Izan ere, eta Ordizian hain justu, azken aldian nagusitzen ari den jokalari bat dago, Julen Goia. Aitzakia hori baliatuz, berarekin izan gara. Jokalari on, garrantzitsu, erabakigarri eta dotoreak izan ditu Hanpo Ordiziak. Entxegugileak, azkarrak, indartsuak, gogorrak, beterano zein gazteak, ala atzerritarrak nola etxekoak. Parker, Freeman, Ashford, Simpson, Tudela, Iker Elortza, orain taldeari dizdira ematen ari zaiona, Dani Kroll australiarra da. Partiduak erabakitzen ari da bere entxegu eta ostikoekin, baina bera baino gehiago oraindik, gazte bat ari da nabarmentzen, Julen Goia 3 laurdenekoa. Goierriko aurrentzat ikur bihurtzen ari da Idiazabaldarra. Hanpo Ordizian BB-etik hasitakoa da gainera, eta esateko, ohorezko mailan dagoen Ordizia honen semea da, seme kutxunetako bat. Gazte mailakoa izan arren, lehen taldean jokatzen hasi zena duela denboraldi batzuk, eta orain giltzarri da. Nei tokatu zat momentu on guzti bizitzea, beti goraino nik ez dut taldea igo, eta gorain ja 3. urte uste dala, eta zapore gozo guztik zaporeatzea tokatu izan zat, ez? Beti momentu honak, guain arte behintzet, 2 urte terdi guaz, etxen kompetizio ofizialei galdu gabe, eta zoratzen. Jokoan bai, baina batipat entxeguak sartzeko orduan ari da nabarmentzen. Lehen ere bere doainak erakutsiak zituen entxegu garrantzitsuekin, baina denboraldi honetan marka guztiak hausten ari da. 9 sartu ditu, getxon jokatutako partiduan izan ezik, gainerako guztietan lortu du entxeguren bat sartzea, eta Alcobendasi 4 sartu zizkion. Bera da ohorezko mailako entxegugile nagusia. Bai, Samoiko emantzien getxon kontra da sartu denuna, ezagit 7 partidu guaz, behatzi entxegu, baina tokatu inbehar, taldeko lanik ez badu egiten alperrik, Gazteenetakoa izan arren, Espainiako selekzioan sartu irtenak egin ditu. Olimpiar bihurtu den 7ko errukbia begiz jota dauka, eta goi mailan, esateko, hasi berri bat izaki, bere mugan non duen ere ikusteko dauka Julen Goiak. Neon egiten dion nire buru galdera hori, jokalari bezala zer. Hasiera baten garbi dauket, ez dut selekzio izetz esan diotela, ez da hori da, nire ikasketak aurretik jarri ditutela. Beste erabatea esan da. Lehenengo magisteritza ikasten naiz, hau bukatu, eta aurrengo urtea behi da ikusin behar. Nik ez dakitzen duten, esan. Iaz bigarren geratu zen Hanpo Ordizia, aurten titulurako borrokan sendoago dabil. Lehiatzeko sistema aldatu eginda, amaieran kanporaketak izango dira txapelduna erabakitzeko. Krisiak ere izan du eraginik klubetan, parekotasun gehiago dago, eta lehia horretan goierritarrek zeresanik badutela uste du Goiak. Bai, hala da, ez talde guztik berdin nahi entrenatzen eta nivela gutxi gora bera dana paretsu daukeu. Ikusten dugu aurten fizikoki lan asko indeula eta gutxi gora bera azkeneko 20-10 minututan partidu asko ebazten nahi gehala, ez? Eta hori da, aurten dana paretsu, bukaera hori, hobeto da honak edo irabazteko gogo gehiago ditunak, izango da garaipenak emango ditunak.